Xabier naz, Zermukue naz, eta anarkistien naz, da, bueno, danutik izaltzen dut. Grupo talde guztixen musiki izaltzen dut, punkixe jarkor eta gero liburu, epe bai. Ze sindikato moruen, zendete moruen, eta hain etorrena ze bakarka. Aduiko eta hau, honek diez geixen saltzen diezenak jarkore da, eta niri guztetan jarkore da punkixe nazauten.